Ikerketa honetan daukaguna da espira bat, berez daukaguna da 200 espira, baina guk hartuko dugu bakarra ikusteko eta analizatzeko, bale? Orduan, gure espira horrelakoa da. Eta izaten digutena da, hemen daukagula eremu magnetiko konstante bat, 0,4 teslakoa, adibidez horrela, eta gure espira horrela dagoela. Hemen goitik ikusten duzue orain S vektorea egingo duela honela, bai? Kanporuntz, niretzat hartzen dut horrela. Orduan, S vektorea eta B vektoreak dira paraleloak, hau da, T berdin 0 denean horrela gaude. Eta espira honek olako birak ematen ditu, bai? Eta orduan horrela joten da fluxua aldatzen. Mugimendu zirkular honen maiztasuna ematen digute dela 100 Hz. Orduan, horrela hasten baldin bada, bai? Momentu honetan S vektorea eta B vektorea paraleloak dira, orain T laurden periodo, bai? Pasatu denean S vektorea eta B vektorea perpendikularrak dira, horrela egiten duenean S vektorea eta B vektorea paraleloak dira, baina kosinu negatiboa izango da, eta orain beste buelta laurden bat ematen duenean horrela izango dugu, hau izango litzateke denbora berdin 3t biren, eta buelta oso bat, hau da, periodo oso bat pasatzen denean, bueltatzen gara hasierako posiziora. Bai? Orduan, S vektorearen posizioa aldatzen doa, eta ondorioz berak osatzen duen angelua berekiko ere aldatzen da. Nola, T berdin 0 denean, B eta S paraleloak direla. Geunden, hemen, modu honetan. Bai? T laurden pasadenean, horrela, hau da, jakin behar duguna da angelu hau nola aldatzen den. Esek egiten duen igidura zirkular uniformea denez, osatzen den angelua radianetan izango da omega bider T gehi alfa 0. Bai? Omega badakigu dela bi pi bider nu. Hemen daukagu ja maiztasuna sartuta. Kontua da zehaztu behar degula alfa 0-ren balioa. Orduan, hasiera batean horrela baldin badago, orduan alfa izango da 0 radian. Beraz, alfa izango da omega bider T. Eta hemen n bider B bider S kosinu omega T idatziko dugu nun omega T bi pi bider nun den. Horrela daukagu fluxu magnetikoaren adierazpena T funtziopean. Hemen ezagutzen ditugun balioak ordezkatuta, adierazpen hau izango genuke nun angelu hau radianetan dagoen. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte.